Insertzio soziolaboralerako programa bat da gugaren hauxe. Auzolan izena du. Monitoreak seguridade handia dauka, apalustea bere lana du. Gizartea, lan mundua, jende normala eta gure artean bitartekaria da. Gure insertzioaz arduratuko dena. Fundamentu zenbait erakutsiko diguna. Garen desastretik izan behar dugun langileak izaterako horretan eskutik helduta eramango gaituena. Enplegu teknikoak diru xehetasun batzuk aipatu ditu. Guk belarriak tente, amaitzeko esan du. Gutxieneko soldata kobratuko duzue, zeina den 430 euro. Well, I'm still standing in your trap.